hementxe ditugu gure gaurko bi gonbidatuk. Jatorrak. Nere eskuinaldean Irati. eta nere ezkerraldean Eider. hasiko nahi zurekin, bai Irati? Nola deitzen da Frantziako hiriburua? Nik hiru aukera emango. A. Paris. B. Hendaia. C. Saint-Rémy de Papillon du Cottage. C. C. Bai. Frantziko hiriburua C. Esan du gure Iratik, hala izango ote da. Ez, Paris da. Paris. Euro Disney eta nola dago Parisen. Inoiz egon altzara. Parisen bai. Saint-Rémy de Papillon du Cottage oso herri polita da. Aitak zumba eginta ondoren buruko mina. Farmazira bidaltzen zaitu erostea A. Paracetamol, B. Pancetamol eta C. Patatamol. Eiderrek esaten du A. Paracetamol. Hala izango ote da. A. Paracetamol. Bai, halaxe da, paracetamol oso ongi. Buruko mina izaten den, ongi etortzen da. Kortatu eta gatibu esaten badut, zertaz hitz egiten ari naiz? A. Bilboko kalen izenak dira. B. Musika taldeak dira. C. Pokemonak dira. Musika taldeak. Tita batean Iratik esan du musika taldeak. Gustoko kaldituzu, kortatu eta gatibu, bai. Hala izango. Gatibu bai beste ezaketeat. Oso ongi. Hala izango te da baia ez, musika taldea, B. Bai, oso ongi. Gustoko duzu orduan, musika? Euritan. Euritan dantza. Kalie. Zenbat gradutan irakiten du urak? A. 89 gradutan. B. 100 gradutan. Eta C. 200 gradutan. Ura jatzen zu irakitan. A. 89 gradutan, bai? Hala izango eta da. Ez, B. 100 gradutan. Gradu bat bakarra falta izan. Ai, gradu bat bakarra falta. Irati, zenbat egun ditu urte batek? A. 165, B. 255, C. 365. Zenbat egun ditu? B. 200? Sí. Es que veo B. 255, C. 365. B markatuko dugu. Ai, ze da, 365. Duda izan dut gaur, Eider, txakurrak zaunka egiten du, eta oiarrak, A. Kakaraka! B. Kukurruku! Eta C. Pipiripi! Zer egiten du oiarrak? B. Kukurku. Gure Eiderrek esaten du, B. Kukurruku! Eta oso ongi egin du. Markatuko dugu B. Hala izango te da bai ala ez? Bai! Kukurruku! Oso ongi! Dominak irabazi dituzue. Jantzi zuen dominak. Oso ongi egin duzuelako. Oso ongi. Pozik zaudete? Ongi, karo, eske koleta ondia dakazu, klaro. Nik ez dakat arazorik hortan, ez dakat koletarik. Nik uste dut gaur gutxienez merezi dituzuela 6 txalo.